Orain gaude Gasteizen, Alabedi irratian. Aparaba. En Ainhoa Pardina. Tani Jose Mari Porrotx Zepoza, zuen artean. Bueno, dagoeneko aurreratu digu, gaurko sorpresa. Gurera, Alabedi irratiko izpidea saiora, Euskara kontuak ekartzen dituen kolaboratzailea Ainhoa Pardina daukagu. Bera, Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologian doktore gaia da, eta hasierako kolaborazioetan, ba, hiztun berrien inguruan hitz egin ondoren, ba, azken boladan, gonbidatu bereziak ekartzen dizkigu ona, gurera, irratira, Alabedi irratiko bigarren estudiora esan bezala, eta hemen daude, prest gaurkoan, egunon Ainhoan, norrekarri diguzu. Bai, egunon. Ba, gaur, esan bezala, gonbidatu berezi bat ekarri dut. Bueno, bat edo bi, ez dakit. Jose Mari Agirretxe, Porrotx, bueno, biak edo bakarra. Ba, bi gaude. Biak, Jose Mari, eta ni porroz nahiz, katxi porreta. Egunon, Ainhoa, egunon Alabedi, aupa Gasteiz eta gora Araba. Euskal Herriko, ez azpigarren Araba, baizik eta trenaren lokomotora. Aupa! Hori da. Bueno, orduan, guztiok dakigu mesala, paiazoa zara, bueno, guztiok dakigu zure ibilbidea nola bait, eta guztiok dakigu mesala euskararekin lotura handia daukazue. Bai, euskaraz jaio ginen Ainhoa. Euskara da gu nola bait bizirik egotearen motibua, oinarria, euskaragatik jaio ginen, ez? Eta ondela hogeita hamabost urte Lasarte Orian. Lasarte Oria hartan, oin dela 40 urte, aurren 180ak aereduan ikasten zuen. Bost aurretatik, lauk, ez zuten euskararik, ez etxean, ez kalean, justu eskolan, astean bi orduz, ez tekiten ez da olentzeroren orzen. Eta orduan gu, orduan, Lasarte Oria berra euskaldun du dezagun euskara taldea. Bertan, poesia gutxi, guain bai da, Txakun, Bagera, Geu, Gasteiz, Oian Eder, Alabedi, ordua zan, Lasarte Oria barra euskaldun du ezagun euskara talea, zan, aktivismoa. Eta hori nan, nahi ginela, ba, autobusen letreroak, euskaratzen, kale izendegiak, eta bar, ba, bueno, aurrentzako, zergatik ez, ez, eskaintza bat, euskaraz eta laitasunez. Eta horrela ze ginen, Olentzeroren jaialdi antolatzen, eta Olentzeroren jaialdi horretan, aurten, 35 urte, esan genuen, ba, bailaz euskantziko gara. Eta kaset batetan grabatuko ditugu Manuel Urbietaren boskanta, pasako ditugu ikastetxe guztietara, dena batera arituko gara kantari, Olentzero hori bihurrik egin bate egingo jogu, bere bokata jango dut txistorrana, gero makiltxo bat sartuko dugu makilan, eta takolo moskatuko da gurekin, korrekan abiatuko gea, baina hola abiatu ginen, pizkate ganberruak, ez? Baina euskara eta laitasuna zabaldu nahian, gaur arte. Gaur arte ibilbide luzia eta oso politxa gainera, ez? Bai, amets bat egi bihurtuta. Hori da. Orduan, bueno, zuri elkarrezketa asko egin dizute, eta gaurkoan saiatuko gara horren ohikoak ez diren galderak egiten beti euskarari lotuta. Ze urduri nagoen, urdurituta! Eta, bueno, galdera batzuk Porrotxentzat izango dira, eta ez datu Jose Marirentzat. Ez dakit, Jose Marik erantzungo dituen, o... Katxe porreta, ni porroz naiz. Ainhoa, galdera reza jarri, bezez, bale? Saiatuko gara. Orduan, bueno, ongi etorri Porrotx eta Jose Mari. Ez kerrik asko, Ainhoa. Orduan... Etxian bezala nau. Oso onda, poste naiz. Orduan, bueno, azteko, lehenengo galdera, bale? Ikuskizunen ostea, bueno, beti joaten dira aurrak, ez, ba, paiasoak saludatzera, argazkiak etaratzera, musu vitaminak jasotzera, eta agian guraso guztiek ez dute euskaraz hitz egingo, ez? Agian batzuek ez dute euskara gaitasunik izango, ez dute jakingo, agian ulertu bai, beste batzuek ulertu ere ez, estatuk hori, ulertu bai, eta prestegongo dira entzuteko, baina agian erantzuteko, ez, gaur egongo belarri prestak edo, ez, nola bait. Nola kudatzen du hori Porrotxek? Bueno, Porrotxentzat oso erraza da. Berak euskaraz egiten du, euskalduna delako. Eta naturalki ateratzen zaio euskaraz. Eta gainera pailazok, baditugu koloreak, baditugu ere espresatzeko beste modu batzuk, ez? Begiak, eskuak, eskeinuak, eta euskara guzti horrekin dihoa, ez? Badihoa gure begiradarekin, gure herriarekin, gure eskuekin, eta
errez egiten da, ez, iristea. Orduan, euskaraz egiten dugu, natural, eta zuk aipatu duzun bezala, ba, musioak emate dituzunean, argazi bat ateratzezunean, bueno, elkarrizketa ez da oso luze izaten. Orduan, erabiltzen dugun esamoldeak, ba, nahiko motza dira, nahiko zuzenak, nahiko xumeak, eta ulerterrazak, eta euskaraz egiten dugu beti. Hori da, orduan, euskaraz jakinez arren baten batek, ba, euskaraz ulertzen dute, ez da, zuei ulertzen dizuete, bintzat. Bai, gainera, kola irribarretxu eta bairatzen diegun, eta kaixo, zebegi pelit polita dituzun, eta bai irribarre diztiratxu ba, ilargiraino eta huelta maite zaitugu, eta oize, besakadatxo bat nahi dezu, eta koi bargazki ba, polipolita, dea alako ez espresio zuzenak, errazak, eta irribarrez ezkeiniak, orduan barruaino. Oso ondo, oso ondia esgarria. Euskal aldirako ere, agian apuntatu barko genuen hori, eh? Bai, atzo esan ziguten, ea noiz antolatzen genuen irrialdia. Eta, oize, guk esaten dugu, musuka baino egurra. Egurra, oza, sendotasuna, baino musuka, baino sendo. Eta horrela aritzen gara. Zuhur gorriak ere ematen dizu, ez, askatasun hori, indar hori, ez, eta vitamina horiek. Ondo, guztiok ikasi beharko dugu hortik. Eta aldatu da demorarekin, aipatutako egoera hori? Bueno, orain da logeita magoz urte deitzen ziguten, esan ez. Oie, mi podiz hacer tamien el castellano, es que los padres no saben y tal, esaten ziguten ez. Baina gu jaio ginen, euskaratik eta euskaraz ez, eta orduan esaten ginen. Ero, no, tu, estate tranquila, que esto entra por los ojos, eh. Esto ya vas a ver, como con los colores, con la mímica, el euskera es algo que lo vas a entender perfectamente. Vas a disfrutar, vas a aplaudir, vas a cantar y te lo vas a pasar de maravilla. Eta gaur egun, inork ez digu alako galderarik, planteamendurik egiten ez, jendeak hartu du natural, gu euskaraz aritzen garela. Eta inork ez digu bezalakorik eskatzen. Importantea da euskerak bere altxorrak izan behar ditula. Bereak diren gaiak, bereak diren berezitasunak. Gure herrian, guretik eskaini behar dugu. Ez askotan ikusten duzu telebista eta kopiatu egiten dugu. Beste katetako gauzak eta hor, galtzekoak dauzkagu. Ze segurazki gu baino bitarteko gehi dauzkate, ez? Eta gu aldiz, gure herriak zer du. Pues dauka gure lurraldatasuna, baina gure izaera, gure nortasuna, geure auzalana, geure herrigintza, geure bizitasuna, izokina gara, korrontaren kontra, saltoka, igerian, oztopoi aurre egiten diegu, ez? Bi estadu dauzkagu, ez? Frantzia estadua, Espainia estadua, geure herrian, ba, bigarren mailako sentiarazi nahi gaituztenak, ez? Gure lurraldaren zati batean, ofizialak ere bagea, baina alare paia dauzkagu. Ez, esan ez, ezin ditugula lanpostuak euskara sortu, eta bezalako eragozpenekin gure herriaren beste lurralde batzuetan ez gara ofizialak, edo erdi ofizialak. Azterketak ere ezin dituzte euskara zegin iparralden. AEK-ako irakasleak dabiltza limosna eskatzen. Ez, nolabait, izokinak izate horrek oztopo ditu, oztopoia horreteie, baina bezaletik empatia bat ematen digu. Geu bezala ertzekoa direnekin, txikia direnekin, eta justo bertsolarien finala izango da orain Iruñan, bertsolari entzutea besteik ez dago, ez, zeri kantatzi duten beste mundu bati, ez, geure balioekin, ez, eta hori du euskarak, eta guretik egiten badegu, ba, aberastasun hori badijoa, ez, eta geurea da, ez, alde horretatik, bakarrik ez, egiten duguna ez, berezkoa eta altxorra. Eta nik uste euskarak bere altxorrak izan behar ditu ez. Eta behartu behar ditugula ere, pues gainontzekoak geure altxorretaz disfrutatzeko, eta gu gonbidat penaluzatzei dugu, baina euskara ikas dezaten. Poliki, eta gure laguntzarekin. Hori da, orduan hor klabia igual da, beharra sortzea, ez da? Zalantze gabe, eta herrigintza aipatuet, eta herrigintzatik gauza asko egiten ditugu, herrigintzari gabe ez legoke herririk. Baina herrigintzak bakarrik ezin du tutela batetan adibidez hor,
behar dugu estadua behar dugu. Behar dugu baita ere administrazioen indarra, behar ditugu legeak, behar ditugu bitartekoak, ez? Behar dugu, pues, errigorak egiten duena, errigintzatik ere, ez? Behar du ekonomia, nekazariak, lurraldetasuna, elikadura, hortik ere, kultura, hizkuntza, behar dugu sendotasun hori, ez? Eta oraindik hortan asko dugu egiteko, eta hori ze, natural egin behar dugu euskeraz, eta natural aldarrikatu behar dugu, hemen euskeraz egin nahi dugula, bizin nahi dugula, eta ametxe egin nahi dugula, ba, Madrien Espainiarrek egiten duten bezala espainolez, eta Parisen frantziarrek frantsesez, eta munduko edo zein tokitan bakoitza berean, ez? Eta hori, pues, batzu egitzaie hemen sartzen, eta guk, esan bezala, hortzak eragutzi behar ditugu. Borroka iteko eta irri egiteko, bila batera, baino sendo, muxuka, baino gura. Hori da, hori da. Eta orduan, bueno, nolabait, gurasoek eta aurrek hori ja gaur egun behintzat ulertu dute, ez da? Bueno, ulertu. Nik uste dute aurrek ulertu beharrikan ere ez daukatela. Natural bizi dute. Gaur egun, lehen aipatu dizut, Lasartegian bost aurretatik laguk ereduan ikasten zuten. Gaur egun aur guztiak dereduan nahi dira, haientzat euskara zerbait naturala da, ez jasotzen dutena. Eskolan gutxieni bai, gero etxeetan gutxiago. Eta kalean ere, pues, segun zetokitan, pues, gutxiago ere ez. Baina haientzat euskara zerbait naturala da. Eta familiek ere badakit, eh? Pirriz porotzatzen bari bortotz, euskalduna dira. Euskaraz bizi dira eta zoriontsu. Eta euskaraz eskaintzen duten dena. Bere kolore, balio eta bizimodua. Eta hori ikuskizunetan bai, eta adibidez ospitaletara joaten zaretenean ere bai? Ospitaletan baita ere. Egia da ospitaletan ere egoera aldatu dela, ez? Justo azte artean izan nintzen gurutzetan, azte artea zan eran egun. Joan genian txapas eta biok, arbola piztu genuen, dantzegoen zuzen da ditza guztia, pues, medikuak erizainak, personala. Aurkezpena gaztelera zein zuten, eta gu euskara zein genuen gure saio guztia. Baina gero, abiatu ginen, bai, bertatik, pediatriara, onkologiara, gelaz gela, eta ikusten duzu, ez, ja dagoeneko sendagile, erizain, langile asko, euskalduna direla, familiak ere euskalduna direla, aurrek euskara dakitela. Eta hor, geu bezalako elemento bat barrua sartzen denean, euskaraz aritzen denean, boror, horateatzen dira, jo, euskalduna. Hori gurutzetan oraindik, bueno, ez da inabarmena, baino aurre egiten da, baino Donostiako ospitalean da, aste artean izango gara Donostiako ospitalean, euskaren erabilera, pues, desiente haundia da, eta, bueno, alde horretatik, geu euskara egiten dugu. Kontatuko duzu sekreto bat ere bai, ez dala sekretoa, baina ez aste artean izan nintzenean gurutzetan aur bat bazion Euskal Herria iritsi berria. Ez, jatorri marokoarra zuen, bere gurasoekin zegoen, eta esan ziaten bertako langilek etzula zer ulertzen euskaraz. Ez, orduan, sartu nintzen, euskaraz agurtu nuen, hitz batzuk euskaraz esan nizkion, baina bere, bueno, gaztelera zitzein nion, eta bukaeran aitak esan zian, agur, agur. Eta, bueno, ikusi zuen guk euskaratik egiten genuela, hurbiltzen genuela haiengana, eta haiekin bat egiten genuela, baina era berean ere, bueno, horrek eskatzen du bigarren buelta bat, ez? Eta haiek ere euskaraz agurtu gintuzten, ez? Oso salbuespenezko kasutan egiten dugu horrela, ez? Bestela joan izan dugarenean Palestinara, arabieraz ere egin izan dugu, ez? Euskaraz eta arabieraz, ez? Koloreak ikaste dituzu haien hizkuntzan eta egiten duzu euskara arabiera. Edo izan dugarenean ere, pues, Kuban edo Nikaragua bere garaian ere egin izan dugu ere euskara gaztelera, ez? Eta kantatu euskaraz. Eta Etiopian, pues, egin genuen haien hizkuntzan ere, edo Senegalarekin gaudenean, Wolof ez ikasiko zu zerbait, eta, bueno, beti zaretzen zara
joan etorreko bidaia izan dadin, ez? Baina euskara beti presente. Mm-hmm. Eta, bueno, esan dugu ospitaletara joan dakoan, porrotxek eta oro harbintzat euskara zitze egiten duela, baina eta zer gertatzen da Josemarirekin. Josemari ospital batera joaten badan norbait bizitatzera. Zerbait aldatzen da? Osa, porrotxekin alderatuta, kostatzen zaio gehiago euskara utxean aritzea? Bueno, Josemari eta porrotxe eta Josemari berdina dira. Bueno, ez berdin berdinak, ez? Porrotxek adibidez urteak aukeratu ditu. Gaur ditu horrela, iru. Bihar dauka horrela, bat, urrengoan bost, aukeratitu urteak eta Josemarik ez ditu aukeratzen. Ni berroita mesortzi hauzkan. Irogita iru matitu, baina berroita mesortzi. Berrogetamar. Zitaren fase interesantean gaude. Baina ez, Josemarik ere euskara zeiteu. Eta ez kampaina do denean bakarrik, ez? Eta gainera forgatuta daukat adibidez, euskara zegin, eta hasieran gazteleraz ari direnetatik, irutik bik jarraitzen dizula. Jarraitzen dizula euskara zerbait, edo zu euskaraz ura erderaz, edo hortan ausartagoak izan behar dugu, eta beste konfiantza batekin aritu behar dugu, natural, ez, geuretik eta geurean ari garelako. Eta ni gonbidapena hori luzatuko niek entzule guztiei, ez, egin dezagun euskaraz Gasteizen bertan ere zenbat aldatu da egoera, ez? Nik uste dut kaleratera eta euskaraz egin ezkeo, eta nik hori Gasteizen egin dut, etorri ditzenean honea, ba, erantzun asko euskaraz jaso ditut, edo gutxienik oraintxe bertan ere bati esan diot. Alabedi irratiai, allí donde después de la Casa Roja aquella tal y cual, eskerik asko, agur, agur, osea, pizkatori ere ikusten duzu, ez? Egia da ere, atzera behiratzen jartzen bazea, eta ni txikian nintzela, telebistarik ez genuen ordu, baina sortu zenean, ba zegoen Televisión Española 1, UHF, osea, la 2, eta ero sortu zen ETV, ez? Un ematen zuen, ba, aurra pausa ondia izan zala, ez? Baina, irutik bat zen euskeraz. Un esaten zu, guain aurrera egin dugu, bai, guk aurrera egin dugu. Pausuak eman ditugu, eta hori esaten ari nahi zurein. Baina ezke besteek, zuen piztutzen duzu telebista, eta jarraitzen duzu ETV bat euskeraz izaten, ETV bik, baino presupuesto gutxiagorekin, daukazu 11 telebista, segun ze eskualdean zauden beste herri telebista bat izango zu, baino zenbat kanal daude beste hizkuntzetan. Milaka igual. Eta osatu esan dezut, Espainiar estadua esaten du plurinazionala dela. Gezurra da. Gezurra da, ez dute oinarrizko errespeturik. Euskal Herrian ez dute euskeraz egiten, ez komunikabidek, ez administrazioek, ez zenbat espainiar politiko, kazetari, bestelako herritar ari da euskeraz ikasten. Ustez haien hizkuntza ere denean euskara, katalana, galegoa. Ez dute egiten. Ez dute egiten. Ez gaituzte, nik uste errespetatzen da maitatzen. Eta geure aldarrikatzen deunean gainera esaten dute inpusatzen nahi garela, ez? Eta nahi gaituzte bigarren mailako ere gure herrian. Alde horretatik, bueno, hori gezurra handi bat da, eta gu gurean geuretik imar dugu, indartxu eta konfiantzaz eta aurrera. Eta gero, gure irribarrea, gure herrigintza hori beharrezkoa da, baina hori baino askoz gehiago behar da, ez? Behar dia legeak eta behar dia estadua. Hori da. Bueno, eta berriz porrotxera, oza, pixkat Josemari utzita porrotxera bueltatuz, porrotx, euskararen simbolo da? Bueno, nik uste dut euskararen simbolo garela, euskaraz aritzen garen guztiok, ez? Bueno, bertsolariaz aritu gara lehen izketan, ez? Bertsolariak gure simboloa dira. Pentsa gari daiteute filosofia tratado bat, amar lerrotan, errima batekin, bapatean, nun ikusten da hori, asekulakoa dia, gure simboloa dia. Izan nintzen Maialen ekin igandean, eta esan nion, Maialen, igandean irabazten badezu txapela, postuko naiz. Baina irabazten badu Alaiak, postuko naiz. Nereak irabazten badu, postuko naiz. Ametxek irabazten badu, postuko naiz. Postuko naiz, eta
aldoretatik lasa digon. Zezu, ni berdi maiteko zaitut. Txapela jazten badezu, ez da zaitut gehiago maiteko, ez, berdi maiteko zaitut. Baina irabazten ez badezu ere, berdi maiteko zaitut. Zu, eta bestiak, ze guretzat, gauza ondia zeat, eh? Leno, orain eta gero. Eta asko ematen diozue gure herriari. Bertsolarietaz adine izen bezala, esan dezaket abeslarietaz, antzerkilarietaz, antzerkiak Euskal Herrian gaur egun, geure abanguardiak euskaraz hitz egiten du. Dela, hogeita bost, hogeita mar urte, pues, bat zeuden talde abanguardistak, Legaleon teatro eta beste batzuk, ez? Igual ba abanguardiak antzerkian gazteleraz egiten zuen, edo frantsesez, ez? Baina gaur egun, ikusi dituzu, ba, Fuchs anaiak, Lipus, bain, Intzalkain, eta Formol, eta sortzen nahi dian taldeak egiten nahi dan antzerkia, bueno, gure abanguardia euskaraz da, gaur egun ematen dan kultur produzio Euskal Herrian punta-puntakoa euskaraz da, zorionez. Hortan aurrein dugu izugarri, poza mateu, arrotasuna, eta gure txikitasunetik, bueno, ikustea ze bat aportatzen egan, ze mundu ba, irudikatzen ari garen denok, ez, inurria gara, baino elkarrekin indartsuak, ba, bueno, ikustea, etorkizuna eta orain jarez, baino hor dagoela. Bai, bai, bai. Garbi dago, kulturalki Euskal Herria nahiko potentea dela, ezta? Bueno, ba, zalantzei gabe. Eta, zure ustez, ezaguna izateak, bueno, ez esan dugu, nolabait inguru euskaldutzen duzuela, ezta? Bai. Ezagun izateak, nolabait laguntzen du hori lortzen edo sustatzen, hau da, herria euskalduntzea edo... Bai, nik uste baietz, ez? Erreferentezaren neurrian, eta gu jaiota berela kontuatu ginean, Pailazok eredu ginela. Katxeporeta! Eta humea, katxeporeta. Kutxukotxe melutxe, humea, kutxukotxe melutxe. Egin eskez bat arrautzekin, ez? Eta kolokatzen zuen arrautz bat, botatzen zuen airera, jatzen zuen saltagina, eta puskatzen. Hoi, txalo bero bat. Karo, egosi egin zuen, eta puntu bat jarri rotula gaioekin, da arrautzago gortuta zeon, eta puskatzen. Gero gaten zan olio bila, tortilla prestatzeko, gatzen ginen beste bi paiasoak, eta azte ginen malabarismo egiten, eta aiek etzeuden egosi, eta aiek puskatu itezian. Eta, bueno, han liatzen genuen, ez? Bueno, umia gazitzen etxetan arrautza puskatzen. Eta hori problema bat sortu zitzegun, ez? Egia esan, kontuatu ginean, eredu ginela. Eta eredu zarenean, ni ustez ere, bueno, aukeratzen duzula zer egin, ez? Eta guk euskara eta laitasuna lantzetik, ba, euskara laitasuna eta balioak lantzera pasa ginean, ez? Eta aurrek bizitzen dituzen gai guzti horiek hartu genituela ere lantzeko, ez? Izan diteke kulturaristasuna, Gasteizen hau gaur, Ramon Bajo izan naiz saio batzuk egiten. Nola aldatu da Ramon Bajo, ez? Oraindik berritu gabe zegoela, ez, eskola, ez, astapen haietan ni bizitetan izan du naiz eta gaur egun ikustea, bueno, kristona aurrerapena eskolan, auzoari, ez, Gasteizi ematen diotenak eta egiten dena, ez. Eta erreferentea, pues bai, gara paiasoak eredu ere bagerelako. Eta balioak lantzen ditugu, eta lantzen dugu kulturartekotasuna, eta natura, eta ekologia, eta gaixotasunak, eta heriotza, eta ekonomia, eta edozen gai, izan diteke, lantzeko modukoa, alaitasunetik, eta orduan, erreferente zara, eta gainera, konstienteki, indar hori erabiliten duzu. Nik uste dut, konstienteki, erabili behar dugu, daukagun indarra eragiteko. Eta hori edonork egin lezake, gutako bakoitzak egin genezake, ez? Geure eremuan, geure familian, geure lan artean, geure lanean, geure irrigintzan, geure indarra eragin. Ze txikia gara, baina elkarrekin indartsuak, izokinak. Eta hori sinisten badugu, komunitate sentitzen bagea, eta hala gara, ba, bueno, Gandizena gara. Lortuko dugu guztiago bat ere, ezta? Bueno, lortzen dugu, euskara bizi gea. Bai, bai. Eta kosta la kosta, bai hori ze lortuko dugula.
Bai, gainera zuek ezadete bakarrik, bueno, umeen erreferenteak zadete noski, baina ez bakarrik umeenak. Ez bueno, ez que gaur engo gura soi titia eman genien gara batean. Zazpizera lekin, txokolate bat iruakin, aldatzen nien pardela, garbituka, kapastela, batzen nien kremite purdia, marrubiko musu bat ipuz mazarian, txokolatezko buskara botatzen ziaten zurrera, eta horrein begira zederra dauden denak. Ba, bai, da pasadia, belaunaldi batzuk gure artetik ez, eta pozan mateo ikustea, zu bezala inoa. Bai, bai, ni beti zana izfan amorratua. Txikitaren titia maten ezun, eta bai, tesi dutora laiten ezan, uneta gazte ezen, hainoa, ze fuerte, ukitu, egiten ez. Oso ondo. Eta, bueno, pixka bat, alde negatiboetara edo etorriz, alde negatiboak zuekiko hartutako erabakiekin esan nahi dut. Hau da, boikotzaiak eraketa izan dituzue, jasan dituzue, eta ez dakit, beste hainbat arrazoirengatik ere bai, beste hainbat balore lantzen dituzuelako esan duzun bezala, baina besteak beste, euskararen kontuarekin ere arrisku bezala ikusten zaituztete? Bueno, nik uste dut euskaldunok arrisku bezala ikusten gaituztela, ez? Euskaldunak ikusten gaituzte, katalana bezala, edo galegoak, edo hoize. Mundua zuri beltzez ikusten duten horiek, ez? Eta nagusitasunetik, eta boteretik, eta, bueno, txikia garena, gertzekoak, ez? Beste balore batzuk, askatasuna, hitz larriz, bizi dugunak eta nahi dugunak, pues arriskua gara haientzat, ez? Eta haien privilegiontzat. Eta, oindala ez asko ere, Maialen Arzaiusek, bertsoa eta bestia egin zuen, ez? Eta presoen gaia, aintzat hartuz, ez, eta jasan zuen, ez, zensura, ez. Eta, esan nahi dut, bai bertsolarik, bai abestelarik, antzerkilarik, denetariko kulturegilek jasan izan dute, jasan dugu, eta jasango dugu. Ez, alako zapalkuntzarik, baina gure erantzuna gure lana da. Eta Iruñan Enrique Maiak ez gintuen nahi, bere irian, eta arkatakraken eman genuen, prentxarrekoa, kale jiren genuen, joan ginen udaletxera nio, eskutiz bate sartu genion, guke indako buzoi batian, irribarre batekin ez, erantzun genion, eundaka aur gazte eta ez, guraso bertan bilduta, eta, bueno, tribunaletan ere irabazi genien, ez? Eta horren alde horretatik, ba, gure erantzuna, gure lana da eta gure konpromisoa. Ez? Eta Bilbon ere gertatu zitzaigun, orun azkuna zegoen alkate, zer eta justo gaur egun, nolabaite presoen urruntzea eta sakabanak eta baina inork ez du ontzat jotzen ez, baina garai batean ala zen. Eta guk horren kontra egin genuelako ez, bazeudelako aurrak, azte bururo, eundaka, milaka kilometro imarzitu zenak, 40 minutu zaien guraso edo zenide kutsuna bizitatzea joan alizateko. Haren kontra ingenuelako ere, bueno, ba, Bilbon, hain beste inbat iritan, etokitan izan ginen zentsuratuak. Baina Bilbon hain zuzen ere, bek hartu genuen, eta azte buru batean, 13.500 persona sartu genitun, 4.500, 4.500, 4.500, 4.500, hiru saio egin da, ez? Orduan, gure erantzuna zein da? Gure erantzuna da, gure lana, gure irria, eta gure balioak, ez? Eta hori, nik uste balio dula, ba, herri honetan sortzaile garen guztiontzat, eta guztion aldetik. Hori da, boikotari aurregin. Bueno, eta irrati batetan gaude, ez? Hemen egunkariak itxi izan dira, eta irratiak, ez? Eta impunitate guztiarekin, ez? Eta hori gogoratu behar dugu, ez? Eta bon ikusten dugu ere komunikabideak nola erosi egiten diren, ez? Eta bankuak eta bestelako boterek nola eskuratzen dituzten komunikabideak haien mezuak bideratzeko eta haien sistema eta balio negargarri horiek, ez, zuri beltzezko horiek inposatzeko, ez? Orduan hor ematen da borroka bat, ez? Mundua ikusten dugu bezala gaur egun. Ez, badago mundu bat da denona eta denontzat nahi duguna, eta badago beste mundu bat
batzuena bakarrik nahi duena, ez, o batzut goien, da besteak behian zapalduta, ez, eta hoien arteko borroka bat ematen da, eremu ezberdinetan kultura da hoietako bat, komunikabideak beste bat da, eta hortik aurrera, pues, esparru guztietan, ez. Importantea da horren kontziente izatea, horren jakitun izatea, eta horren aurrean jarrera aktibo bat, eta bizi bat eramatea. Aldatu dira demoran zehar boikot horieko, boikot motak edo? Bai, bueno, gure kasuan, bueno, momentu honetan, pues, hor daukagu, pues, ez dakit, UPN eta PP eta pizkate fatxerio guzti hori, ez? Eta gero badago jazarpen ageriko bat, ez? Eta gero dago beste jazarpen bat ere isilpean egiten dana, ez? Edo subentzioak ematerakoan, edo ez ematerakoan, edo baimenak ematerakoan, edo emisio, ez, irratia batean nahi geha, ez nori eman emisio eskubidea, nori ez eman, osea, azkenian zentsuratzeko, boikoteatzeko, bueno, zan edo, ez, horren bideak oso ezberdina dira, batzutan oso agerikoa dira, beste batzutan ez, eta esan bezala, pues bueno, horren kontziente izatea eta begirada kritiko bat izatea, ez, dauzkagun ikusentzunezko eta beste guztien aurrean, importantea da, eta importantea da geure medioak, geure bitartekoak izatea, ez. Ze komunikazioa, informazioa, harremana, ez inbestekoa dia, borroka horretan. Hori da, oso ondo. Eta zuek borroka hori, bueno, ezagutzen duzu. Eta badakizu, edo irakasleren batek edo esan dizu, noizbait, zuen abestiak edo erabiltzen dituzten klasean baloreak, eta balore horien artean euskara, lantzeko, ez dakit, zein edo nola, edo, ez dakit. Bai, orain txabertan izan nahiz Ramon Bajonez, eta ba, borobilean abestia erabili dute, lehen hezkuntzako ikaslek, borobilean kokatu gara, eta zer dio borobilean abestiak. Borobilean elkarri begira geure minak, geure ezinak, baina baita ere gure ametsak partekatzen ditugula, ez? Eta elkarrekin begira da horretatik, pues bueno, adosten dugula, ez? Bide bat, ez? Jokamolde batzuk, eta nola aurre egin elkarrekin, ez? Eta orduan, basan bezala gaurko izan bertan, aitu gara hor dantzatzen, eta poza ematen du, ez, irakasleak hor daudela, ikaslekin, eta zalantzai gabe, osea, musika, kantua, dantza, pues da balioen transmisiorako, pues, bitarteko, pues, eraginkorra, alaia ere, badalako, eta horrek laguntzen du, eta, bueno, nahiz, eta alaia ez izan, esan edo, sentimenduz betea, baina bere azala eta mamiarekin. Eta bai, bai. Arregoteko moduan orduan egon gara. Bueno, bai, zupezela, hainua. Zure zeiten ezea ba. Bueno, bai, bai, baina beste modu baten igual. Hoize, bakoetza beretik. Eta, bueno, nola ikusten duzu euskaren egoera gaur egun? Bueno, euskaren egoera, ba, bueno, azken bolara hontan, ba, hor gabiltza, ez? Ez de gauza berrik esango, esaten badet ezagutza zabaldu dala, baina erabileran hor gaudela geldirik, ez? Eta hor duan, lehen esan bezala, kariño askokin egiten dugu lana, eta kariñoa beharrezkoa da. Baina, kariñoa baino gehiago behar dugu. Behar dugu geure herriak, geure eskutan, geure bitarteko guztiak edukitzea, edozein herri bezala. Ez, munduko mapan gure tokian nahi dugu izan, eta ez kapritxos, baizik eta erutzen zaigu, geure nortasunetik, geure izaratik eta hizkuntzatik munduari, pues, ematen diogula, aportatzen diogula, aberastasun bat, mundu goe bat egiten duena, ez, eta geurea bezala, pues, hizkuntza guztiak. Orduan, ba, hoize, momentu honetan estankatuta gaude, eta behar dugu batetikan politikoki, eta ba, sekulako pozarekin izan nintzen, eta tean nintzen joan den astean Durangon konseiluak egin bileratik, ze justo ere guain Idurrezki Zabele gatu zuen lekukoa Pau Bilbaoren eskutik, eta Xabier antzegoen ere Xabier Mendiguren berezi hartu, eta
Eta han konseiluren mezua ez, izan zen euskara politikoa dala. Itz larriz. Eta ematen du batzutak hezkuntza ezin dezula, ez hartu euskara politizatzen ez dela. Ez hartu politika, politika dena da. Gure hezkuntza politika da, hezkuntza politika da. Gero herriaren nortasuna politika da, gure bizitzak politika dira. Eta nik uste dut politikaz itzein edegula eta behar dugula natural eta beharrezkoa dela, ez? Ez politika, politika da. Ez? Eta alde horretatik, ba behar ditugu bitartekoak, behar dugu sendotasuna, behar dugu beharrezkoa izatea. Eta gainera hori dene dugu kariño askorekin eta gure irribarrarekin, ez? Baina aurrera pausoak emateko gaur egun hausnarketa hor dago eta salto berri bat behar dugu aldan konsensu zabalenetik, baino irmo. Batez ere, kontuan hartuta gainera herrietan euskara erabilera pixkat jaisten ari dela, ezta? Bai, herriak eta herria daude eta esango nuke hemen Araban, pues segurazki Araban Gasteizen igual gora ingozun, edo Kanpezun, edo Agurainen, Araba de Rioxan, ez? Hemen esan bezala trenaren lokomotora zarete. Eta ari zarete, ez? Gorantzko bide horretan, baino horrek bere zapaiare bat du, ez? Eta behar ditugu beste bitarteko bat. Beste bitarteko batzuk politikoak eta judizialak eta ekonomikoak eta bestelakoak. Hori da. Eta nola ikusten duzu euskaren etorkizuna? Zuk uste lortuko dugula salto hori ematea, aipatuzun salto hori? Zalantzai gabe. Ala izango da. Edo ez gara izango, edo ez gara izango munduaz. Nik uste dut baietz. Herri txiki bat gara. Ez, Titanic pentsaz, haundi jazan Titanic, ez? Eta egin berri jaur, pum, ez? Botella buskatuten, abiatu zen, eta ikusi zuten izeberga, eh? Zerte, izeberga, eman buelta, eta... Han erobizian dena, zehat. Agu zer daukagu, txalupa txiki bat. Txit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 , indarrein baldego, zeharra unian goaz, baina ikusten dugu, aizu izte berga eman buelta, txitxitxitxitxitxitxit, eta buelta ematen dugu. Txikia gara. Eta horrek ematen dugu gaitasuna, elkar ezagutzeko, elkarrekin aritzeko, sinergiak sortzeko, hankasartzeko, hankateatzeko, autokritikoak izateko, ikusi zer egiten dugun ondo, zer gaizki, zer aldatu, zer norabide hartu, ez? Eta alde horretan, nik bizia ikusten dut, gure herria, euskalgintzak, etapa ezberdina pasatze ditugu, ez? Herrigintza oso borrokalaria, eta izatetik, eta oso administrazioetik oro alde inda, egotetik, bueno, pasaginan beste fase batean un elkarlanare lortzen hasi zan eta badan, baino hain nini guztetere konstiente garela ere, hori baino gehiago behar dugula ere bai, eta ezin dugula galdu, kaleak astintzea, kontzientziak astintzea, borroka egitea, eta ni fase horretan ikusten dut mugimendua, bai euskalgintzan eta bai oro har. Eta esan bezala, hau zerbait dinamikoa da, ez? Hankasartu genezake, atera, baino, eta bide berriak adostu egin. Nik horrelako ikusten du gure herria, ez? Aspalditik gatoz, urrutiragoaz, eta pazientziaz, baino konstantziak aurrera, ez? Eta txikia garen ez, inbarko dugu, pues aldan indar batuketa handiena. Gero ostadarrak bere kolorea ditu, ez? Eta bakoitza bere kolorea izan dezake, baina momentu batzutan elkartu inbar dugu, ostadarra, kolore guztiak batera dituenean da, eta txikia garen ez gainera, pues hainbat gaietan, arloetan, nahitan nahi ez bat inbar dugu bestela janiten gaituzte. Bat egin behar dugu eta bat egingo dugu orduan. Bai. Eta, bueno, ba, ja, amaitzeko por bat, bai. Azkene galdera. Entzun izan dut, Tenerifen oporretan zeundela, nolabait, desagertze arriskoan zeuden animaliei garrantzia ematen zion gia batekin edo egon zinetela, ba, zerbait izitatzen edo, eta bikote katalan bat omen zegoen. Eta, bueno, aurrei, kasteleratik guztia katalanera itzultzen zieten, gurasoek.
Eta, bueno, badirudi giari edo, gaizki iruditu zitzaiola. Eta, bueno, hauei buruz gaizki esaka hasi zen, eta zuk erantzun egin zenion. Kontatu dezakezu anekdota hori? Bai, gure semealabak txikia ziren, baina ja, dakite, esango nuke zazpi behatzi urte izango zituztela, eta dagoeneko, pues, nahiz eta euskaraz jaio hazi, ez, eta inmersio politika batean, eta, baina ja orduako ja, bazeukaten gaztelearen ezagutza txobat, ez, eta orduan, pues, bueno, zaino, ba, Loro Park zan Santa Cruz de Tenerife iparrean, eta orduan nan, pues, fundazio bat bazegoen, ez, loroak, ez, nolabait desagertzeko zorian dauden loro espezie ezberdinak, salbatzeko, pues, dirua biltzen zuena, eta, eta orduan area abiatu ginen, eta gi hartu genuen, bueno, pues ezagutza areagotzeko, eta zeu beste familia bat, katalana, baina umea txiki txiki zian, haie katalana aizian, oraindik, bakarrik. Eta orduan beste jende espainola, eta, eta giak gana esplikatu zigun, porque miren ustedes esta especie de loros quedan en el mundo, 37 parejas, estamos haciendo un trabajo de inversión en la reproducción, aquí mismo estamos reproduciendo, ya hemos conseguido otras 12 parejas y tal. Esta especie es del, un poco de la Amazonia, de la zona peruana, que aquí también está, estuvo en vías de desaparecer, pero estamos consiguiendo loros para arriba, loros para abajo, de nata, tal, tal, los ondota. Gero, katalan, hau, momentu batean eskatu zuten komunia joan berzuela, joan zian, eta giak esan zuen. Desde luego en este país, que haya todavía niños y niñas que no sepan el español, es que no consigo entenderlo. Eta nik esan nion. Si no son niños, mírenlos. Son loritos. Son loritos, son dos loritos, como estos que tiene usted aquí, que tienen sus colores, tiene su canto, tiene sus plumas, su idioma, es el catalán. Y aquí estáis invirtiendo millones y aportaciones y en que los loritos del mundo pues puedan sobrevivir y desarrollarse, y es algo que queremos todos y todas, pero es que esos niños son loritos, y como los catalanes, pues los vascos, los gallegos y los pueblos y las lenguas del mundo y las culturas son loritos que quieren vivir y que hay que protegerlos, que hay que darles recursos, y uno de esos recursos es de la inmersión lingüística. A las niñas y niños de nuestro país, desde pequeñitos, pues tienen que estar en esa inmersión, en la educación, en casa, en la calle, porque después el español nos va a entrar por todos los sitios. Los medios de comunicación en la calle lo vamos a aprender sin quererlo. Eta, vea, gatuzanola, eta, Sanchun. Oye, pues perdona, es que no, nunca me habían hablado así. Y, bueno, me pido disculpas y tal, sí, porque no lo había visto desde esta perspectiva nunca y, bueno, me has dado que pensar y tal. Eta, bueno, y Sanchun jarrera bat behintzate irekia ez bukaeran, ez? Baina alako pentsakera zenbat dagoen gure artean ez zabalduta, ez? Mateu urrutiko, zera, ez? Amazoniako ez daki nungo, indigena, exotiko, haiek, pues bai, ez? Pues babestu bardial, eta igual da postureo, ez? Beste ez? Ez bero bertan daukazunean hori ez dezu egiten. Eta han ere ez, eh? Zean joaten zara eta askotan ere hemen bezala bertako asko mespretsatu egiten dituzte, eta ez diete uzten bizitzen. Hemen gertatzen dena, han oraindik are gehiago esango nukenik. Bai, eta gero beste hizkuntza askoren kasuan egoera katastrofikoagoa da, ez da, batzuk ez daukate, oza, oso hiztun gutxi daukate. Desagertzen nahi dira, loritu bezala. Urtero desagertzen dira hizkuntza, kulturak, loritoak, animalien espeziak, eta hola gaude. Pandemia etorri zan, eta pandemia da baita ere hizkuntzarena eta kulturarena eta beste askorena, ez? Eta mundua maltratatzen badegu, eta munduan dauden espeziak, kulturak eta herriak hori bueltan etorriko zaigu. Bai, sorry txarrez, bai. Bueno, behintzat, Tenerifeko gida horrek zerbait ikasiko zuen egun hartan, ez da, ni horrekin gelditzen naiz. Bai, gu, hoxe, gauden tokian gaudela, arro, pozik,
eta xume, baino garen adieraziz, eta konfiantza guztiarekin. Hori da, ba, esaldi horrekin gelditzen naiz. Ez dakit beste zerbait esan nahi duzun, niri bukatu zaizkit galderak, beste zerbait esan nahi baduzu, edo? Bueno, ba, hoxe, ba, musu potolo bat entzuten nahi zaiten guztiei, eta Alabedi Irratiari. Zemat urte dauzka Alabedi Irratiak? 30 baino gehiago, 34, 40, 40 urte baino gehiago, mekatxi porreta. 40 datorren urtean. 40 urte datorren urtean. Abuztuaren 6an beteko ditugu 40. Hoi ospatu beharko da. Ba, txoriodak txuri, txoriodak beti, txoriodak Alabedi, txoriodak beti, behira. Guk, 35 bete ditugu aurten, eta urteak bete abentura bizi. Eta Alabedi zer da, pues egunero abentura berri bat. Eta eskerrak, belarri dauzkagun, zuen bihotza burua eta eskuak entzuteko eta sentitzeko. Sentitu, pentsatu eta ekiteko. Hoize, haupa Alabedi, haupa Gasteiz, kora Araba, haupa Euskal Herria. Oso, no, ba, eskerrik asko Porrotxe eta eskerrik asko Josemari, eta zuei, placer bat, placer bat. Zuei bihotzez. Agur! Ez gara jaitxiko, Ainhoa, iratitik Amazoniara. Zori. Eskerrik asko. Eta urteak bete, abentura bizi. Euskal Herriko mapatea dugu. Margotzeko. Euskal Herria kantatzeko eta margotzeko. Dipitama, dipitama, gorrika! Dipitama, dipitama, gorrika! Guztinez egin zuen mundua, lurraren koloreak. Herritxoen forma hartu zuen, eskutan oreak. Zapi berdeak. Herri oinez dabiltza munduko lore.